Bueno, esan beharra dakat, Asier, azken hilabetea makeikak indain pasadetela, eta nire inguruan esito totala izan da, Gustatu altzaie. Jo, kriston pila baino jendeak dana barrura, Bai, dana. egia da, gainera txikeri moduan Instagramen ere jaso ditugu argazki bat baino gehiago, Bai. Bializki diguzuelako zuen makeikak. Bai, bueno, gaurkorako ere hartu papela eta boligrafoa eta ikus ezagunea Ikerrek zer ekartzen digun martxorako. Kaixo, ongi etorri berriz ere, gaurko hontan, pixkat pasta tomatekin jateaz nazkatuta zaben horientzako, saltsa berri bat ekarriko izuet, bai pastan eta bai entxalan jatekoa. Kasu hontan, alkatxofak, tipulina, gazta, olioa, eta perrexia erabiliko ditugu saltsa hauiteko, eta baita limoizukoa ere. Bueno, hasteko, alkatxofak txikitu ditugu, txiki indautzi ditugu bol baten, eta hemen jungo ga beste osagai guzti botatzen. Hasteko, limoizuka botako diogu, limoia erditik moztu, eta limoizuko erdiakin nahikoa izangoa. Ondoren, hautsan jada erosi ezakegun gazta, ez zaitezte xurrak izan eta ondo bota gazta. Jarraitzeko, hemen txiki indagazkaun, bai tipulina, eta baita perrejila botako izkiogu. Hau dena ondo nahastu. Eta amaitzeko oliba olioa. Behin olioa botata, gatza pitxin bat botako dugu. Kontun izan gaztak ere gatza izango dula, orduan pixkatekin nahikoa izango dugu. Hau dena ondo nahastu. Eta esaten dizuetena. Hau bai entxalan erabiltzeko edo bai pasta gainean botatzeko aproposa izan daiteke, bale? Hola geratu daitekein ikusteko hemen pasta egosia daukagu. Eta honen gainean. Hortxe hemen, tomateakin pasta jan beharren, beste modu baten eta modu berriz baten pasta jateko saltsa bat.